Kaixo, aurreko batean ikusi dugu beste nonbait nola konfiguratzen diren komunikazio espazioak Hego Euskal Herrian, Euskal Herri osoan da Hego Euskal Herrian zehazkiago. Gaurkoan gure analizia fokatuko dugu Bilbo Handian. Bilbo Handia delako Euskal Herriko eskualderik populatuena eta populazioaren herena biltzen duelako bere baitan. Helburuak hor dituzue markatuta, analizi honen helburuak, batetik aztertu nahi dugu Bilbo Handiko biztanleak zein komunikazio espaziotan murgiltzen diren egunero. Bigarrenik aztertu nahi dugu Bilbo Handiko egoera berdina ote den edo desberdina ote den Bizkaiaren testuinguruan. Eta hirugarrenik Bilbo Handiaren barneko ezberdintasunak ote dauden aztertu nahi dugu baita. Lehenago ikusi dugun analizian erabili dugun metodologia erabiliko dugu hemen ere eta gogoratu dezagun laburki zein dan metodologia hori. Batetik komunikabideak 3 multzotan beriztu ditugu. Espazio nazionaleko komunikabideak, espazio autonomiko regionalekoak eta espazio estatalekoak. Nazionalekoak lirateke beren erreferentziaren mua, beren edaduraren bitartez, Euskal Herri osoa edo gutxienez Euskal Herriaren zati handi bat, alegia erregioa edo eskualdetik harago doana hartzen dutenak. Espazio autonomiko erregionaleko komunikabidea dira, hain zuzen ere, espazio politiko horiek bir sortzen dituztenak, beren erreferentzialtasunaren bitartez. Eta espazio estatalekoak, jakina, estatuaren egitura bir sortzen dutenak, euren edaduraren bitartez. Beste bar metodologiko bat, bereziki egunkari edo komunikabide batzuk oroar herrialde batean aritu arren baldin eta eremu zabalago bateko talde batekoa badira, orduan taldearen erreferentzia eremua hartu dugu aintzat. Adibide bat izango litzateke El Correo. Bizkaiko eta Arabako egunkaria izanik ere, bere erreferentzia taldea Bozento taldea da, eta Bozentoren erreferentzia taldea bereziki autonomia erkidegoa da. Gehien konsumitzen diren komunikabideak aztertu ditugu, eta datuak CIES etxeak ateratako, inkesa bidez ateratako datuak dira, 2016 urtekoak. Eguneroko konsumoa neurtzen dute datu horiek, beraz, portzentajeek zer adierazten dute. Egunero zenbat jendek konsumitzen duen komunikazio espazio bateko komunikabide bat gutxienez. Izan daiteke komunikabide bakarra, edo izan daiteke komunikabide asko espazio horretakoak. Hori da metodologia. Hor, kuadro horretan dituzue kategoria bakoitzean sailkatu ditugun komunikabideak, horrela referente zehatza izango duzue, eta beste taula honetan duzue Bilboa Handian zer hartzen dugun, zer udalerri hartzen dugun, eta udalerri horiek nola egituratzen diren azpi eskualde, Bilboa Handiko azpi eskualden barnean. Gatozen datuetara, hor daukazue Hego Euskal Herri osoko eskualdeen deskribapena komunikazio espazioetako konsumoari dagokienez. Orduan, hemen grafiko honetan ikusten duguna da marra urdinak adierazten du espazio nazionaleko komunikabideen kontsumoa oso heterogeneoa dela. Eskualde batzuetan populazioaren ehuneko ia 80 konsumitzen du egunero Euskal Herriaz hitz egiten dion komunikabiderik, eta beste muturrean, herriberan, ehuneko 13 baino ez du konsumitzen horrelako komunikabiderik. Horri ikusten da oso nabarmen ze alde dagoen eskualde batetik bestera. Aldiz, espazio estatala eta espazio autonomiko regionala ez dira hain homogeneoak, ez dira hain heterogeneoak, askoz homogeneoagoak dira. Euren konsumo maila ez da hainbeste aldatzen eskualde batetik bestera. Ikusten da baita hiriguneak, populazio gehien biltzen duten hiriguneak hain zuzen, direla komunikazio espazio nazionaleko konsumo maila txikia dutenen artean. Eta bereziki Bilbo Handiaren kasua, non populazioaren ehuneko 30 inguru konsumitzen duen egunero, Euskal Herriari buruz hitz egiten dion komunikabiderik. Gatozen beraz Bilbo Handira. Hor duzue eskualde laranja argi horrek zedarritzen du Bilbo Handia, eta horren barruan beltzez inguratuta Bilbo hiria bera. Bizkaiko ikuspegi bat izatearren, ikus dezagun hemen
oso nabarmena dela Bilbo Handia Bizkaiko gainerako eskualdeen oso ezberdina dela. Batez ere, komunikazio espazio nazionaleko kontsumoari dagokionez. Eskualde batzuetan, Markina Ondarroan eta Arrategia Nerbioi esaterako maila nazionaleko edo espazio nazionaleko komunikabideen kontsumoak espazio estatalekoaren gainetik edo gutxien esparean dagoen bitartean, Bilbo Handian aldiz askoz ere beherago dago. Lehen esan duan bezala, 30-30-11aren artean dabil. Espazio estatala aldiz Bilbon 80-90. Populazioaren ia 80-90 konsumitzen du egunero Bilbo Handian espazio estataleko komunikabiderik. Espazio autonomikoan aldiz ez dago horrenbesteko alderik, baina bai ikusten da Bilbo Handian goranzko joera bat. Bilbo Handiaren barnera baldin bagatoz ikusten da ez dagoela apenas alderik azpi eskualdeen artean. Eta hau behatuko dugu, hurrengo diapositibetan ere, komunikabide euskarri guztiekin gertatzen dela. Hemen aldea, benetako aldea, Bilbo Handia eta gainerako Bizkaiaren artean dago. Ez Bilbo Handiaren barnean. Hasten bagara begiratzen euskarriz euskarri, prentsara etorriko gara, ikusten da nabarmen Bizkaiko prentsa espazioa egunkari bakar batek menderatzen duela, eta egunkari hori El Correo da. Hala ere, bai, somatu daiteke nolabaiteko aniztasuna eskualde batzuetan. Arratia Nerbioi esaterako, edo Gernika Bermion, egunkari ezberdinei esker, nolabaiteko, esan dezagun, aniztasuna islatzen dute. Bilbo Handian aldiz, panorama desoladorea dago. Egunkari bakar batek El Correok menderatzen du guztiz, eta hurrengo egunkariak asunetan deia oso azpitik geratzen da. Bilbo Handiko populazioaren 35% egunero irakurtzen du El Correo, eta bigarren deia irakurtzen du populazioaren 6%. Eta hortik bera gainerako guztiak. Beraz, esan dezakegu, Bilbo Handian prentsari dagokionez monopoliotik oso gertu gaudela. Bilbo Handiaren barrura etortzen bagara lehen aipatutako joera ikusten dugu. Ez dago alderik Bilbo Handiko eskualdeen artean. Aldea Bizkaiko gainerako eskualdeekin ikusten da. Telebistara bagatoz, antzeko zerbait somatzen da. Bilbo Handia kenduta gainerako Bizkaiko eskualdetan ETB2 kanal ikusiena izanik, Bilbo Handian bertan ETB2 ikusten den 5. kanala da. Hori da ezberdintasuna. ETB bat Markina Ondarroan nabarmentzen da, gorriz biziz margostuta dagoen barra da. Beste eskualdetan ez doain beste indarrik hartzen, eta Bilbo Handian oso azpitik dago. Eta, antzera gertatzen da ETB2rekin ere bai. Esan bezala, Bilbo Handian ETB2 5. postuan dago, eta kontuan hartuko bagenitu lurgaineko telebista digitalak, azkenengo urtetan sortu direnak, hoiek multzo bakartzat hartuko bagenu, hoiek orokorrean, hoiek ere ikusten dira ETB2 baino gehiago. Bilbo Handiaren barruan begiratzen badugu, lehengo joera bera ikusten dugu. Ez dago apenas alderik, azpi eskualdeen artean. Portzentajetan alde txiki batzu, baina ez nabarmenak. Eguneroko prentsaren edizio elektronikoei begiratzen badiegu aldiz, hemen ere ikusten da egunkari baten nagusitasuna, baina aniztasuna handiagoa da paperezko prentsaren kasuan baino. Hala ere, esan behar dugu, hemen aniztasuna gehien bat datorrela, estatu mailako alegia, maila estataleko komunikabideen eskutik. elpais.com, elmundo.es o marca.comek ematen dioten nolabaiteko aniztasuna, ez bertako komunikabideek. Bilbo Handian, Espainia mailako edizio elektronikoiek, pisu handia dute bertoko edizioek baino handiagoa. Berriz ere, Bilbo Handi barruan ez dago alde handirik.
Irratira baldin bagatoz, telebistarekin gertatzen dena gertatzen da. Alegia, Radio Euskadi da entzunena Bizkai osoan Bilbo Handian izan ezik. Bilbo Handian Radio Euskadi 4. irratia da. Urdin argiz marraztuta dagoena da. Euskadi irratia, euskarazkoak, alegia, Markina Ondarroan hartzen du audientzia oso handia, baina Bilbo Handian presentziarik apenas ez du. Oso azpitik geratzen da. Bilbo Handian, esan bezala, Radio Euskadi 4. da, eta bere aurretik daude Zer irratia, Nerbion irratia eta Kadena 40 baita. Bilbo Handiaren barruan berriz ere alderik ez dago. Aldea gainerako eskualdekin gertatzen da, baina ez Bilbo Handiko azpieskualdeen artean. Hizkuntzari erreparatzen badiogu, joera bat atzematen da nabarmena, jendea zenbat eta euskaldunago orduan eta gehiago konsumitzen ditu espazio nazionaleko, Euskal Herriko, espazioko komunikabideak. Hau, joera orokorra da, ez soilik Bilbo Handian edo Bizkaian, baizik Hego Euskal Herri osoan. Bilbo Handian ere espezifikoki somatzen da joera hau, baina ez hain modu nabarmenean. Hemen hizkuntzak ez du hainbeste loturarik, ez du hainbesteko loturarik komunikabideen konsumoarekin. Eduki badu, baina Bizkaian baino txikiagoa eta Hego aldean, bere osotasunean hartuta, baino txikiagoa. Adinari begiratzen badiogu ere, ikusten duguna da gazteek oso gutxi konsumitzen dituztela espazio nazionaleko komunikabideak Bizkaian oro har, espazio autonomikokoak ere gutxi konsumitzen dituzte, baina espazio estatalekoak nagusiek beste konsumitzen dituzte. Gazen 80% konsumitzen du egunero espazio estataleko komunikabideren bat. Dela telebista, dela irratia, dela prentsa idatzia, bat edo beste. Bilbo Handira baldin bagatoz, joera berdina da, baina are nabarmenagoa. Hemen gazte komunikabide nazionalez egiten duten konsumoa oso urria da. Aldiz, komunikabide estatales egiten dutena handia da. Hemen gogoratu behar duguna da, telebistak gazteen artean oraindik ere presentzia handia duela, konsumo handia egiten dute gazteek telebistan, esanak esan, eta telebistan gazteentzako eskaintza komunikabide nazionaletan edo are, autonomikorik ez daukagu Bizkaian bederen, telebistan gazteentza dagoen eskaintza ia bakarra Espainiako telebistetatik dator. Bada zerbait Euskal Telebistan, baina oso gutxi. Oraingoan etorriko gara albistegien konsumara, albistegien audientziara. Albistegiak izaten dira sarritan erreferente nagusi informazioa hor ematen delako. Eta bezalde batetik ETBek berak aldarrikatzen du bera dela albistegietan liderra komunitate autonomoan eta hegoaldean ere. Zer ikusten dugu albistegietan? Barra urdin argiak erakusten du iluntzeko teleberri edo ETB2ko albistegiaren audientzia. Orduan, alde handiak daude eskualde batzuetatik beste eskualde batera. Izan ere, Bizkaiko eskualde gehienetan ETB2ko albistegia teleberri da ikusiena, kasu batzuetan oso alde handiz gainera, Arratia Nerbiren kasua nabarmena da, edo Gernika Bermion, edo Markinan ere bai, eta Plentzia Mungian baita, eta aldiz, Bilbo Handian ikusiena izan arren, urrengo bere atzetik datozenak oso hurbil ditu. Mugitzen dira danak populazioaren 4% artean. Esan dezakigu, Bilbo Handiko populazioaren 4% ikusten duela, egunero iluntzeko teleberri. Hori da datua. Aldiz, beste eskualde batzuetan, 10%, 15%, 20% ere iristen gara. Orduan, Bilbo Handian, teleberrik duen lidergori oso kolokan dago. Areago, konsideratuko bagenu el intermedio saioa, la sextako saioa albistegi gisa, eta jende batek hala konsumitzen du, orduan jadanik teleberrik galduta edukiko luke bere nagusitasuna. Bilbo Handiaren barnean, orain artea aipatu dugun joera bera ikusten da. Gainerako Bizkaiak irudi bat ematen du eta Bilbo Handiko
azpieskualdeek beste irudi bat ematen dute, homogeneo samarra euren artean. Ikuspegi historikora baldin bagatoz, ikusten duguna da azkeneko 8 urteetan nola bilakatu diren komunikazio espazio ezberdinak, bai Hego Euskal Herrian, bai Bizkaian eta bai Bilbo handian. Joera hiruretan da berdina, eta joera da oro har espazio estatala mantendu eginda oso maila altuan, populazioaren 80%tik gora da egunero, eta izan da azkenengo 8 urtean egunero Espainia mailako komunikabiderik konsumitu dutena, eta espazio nazionalekoek apur bat behera egin dute 3 eremutan, Hego Euskal Herrian, Bizkaian eta Bilbo handian. Eta azkenik, eremu regional edo autonomikoko komunikabideen audientziak pitin bat gora egin du baita 3 eremuetan. Ezberdintasuna Bilbo handian da espazio autonomikoak bez eta baino gorago egin duela eta espazio nazionalak bez eta baino beherago egin duela. Hor dituzue datuak, hegoaldean espazio nazionalak 4 puntu galdu ditu azken 8 urtean, eta Bizkaian 6 puntu galdu ditu, eta Bilbo handian zehazki 9 puntu galdu ditu. Espazio estatalak ordea puntu bat irabazi du Hego Euskal Herrian, eta 5 puntu irabazi ditu Bilbo handian. Grafika honetan ez ditu sartu azkenengo 20 urteko datuak, baina antzeko joera erakusten digute. Bueno, onaino iritsita uste du zenbait ondorio atera ditzakegula honezkero. Batetik, iruditzen zait espazio nazionalaren eraikuntzaren ikuspegitik Bilbo handiko egoera oso kezkagarria dela. Komunikazioari dagokionez, Bizkaia bi daude. Bilbo handia batetik eta gainerako Bizkaia bestetik. Eta oso konsumo ezberdinak, oso errealitate ezberdinak bizi ditugu, komunikabideen bizi ditugun errealitatei referentzia eginez, oso errealitate ezberdinetan bizi gara, bizkaitarrak. Bilbo handian espazio nazionala oso ahula da, eta espazio autonomikoaren azpitik dago, gainerako Bizkaian ez bezala. Bigarrenik, esan dezakegu Bilbo handiko biztanle gutxik konsumitzen dutela egunero Euskal Herria hitz egiten dien, Euskal Herriaren osotasunaz hitz egiten dien komunikabiderik. Aldiz, autonomia erkidegoaz hitz egiten dieten komunikabideak asko konsumitzen dute, populazioaren 50%tik gora egunero, eta estatuaren errealitateaz hitz egiten dienak, Espainiaren errealitateaz hitz egiten dieten komunikabideak askoz gehiago, 90% inguru egunero. Orduan, galdera da, Bilbo handiko populazioaren 70% horrek, alegia espazio nazionaleko komunikabiderik konsumitzen ez dutenak, 70% horrek non ikusten du Euskal Herria? Nola perzibitzen du Euskal Herria herri bat bezala? Nondik jasotzen du irudi hori, inondik jasotzen baldin badu. Beraz, galdera hor uzten dut. Hirugarren ondorioa litzateke, aipatu dugun fenomeno hau, komunikabide euskarri guztietan gertatzen dela. Aztertutako guztietan bederen. Prentsa idatzia, prentsa elektronikoa, irratia, zein telebista. Laugarren ondorio bat, esan dezakegu Bilbo handia bere baitan oso homogeneoa dela. Garai batean, sozialki, ekonomikoki, kulturalki, politikoki oso ezberdinduak ziren ezkerraldea eta eskumaldea adibidez, gaur egun komunikazio mailan bederen, ez da hain ezberdina. Eta pentsaliteke, boto politikoaren bilakaerari begiratuta, politikoki ere lehengo ezberdintasunak joan direla apaltzen. Bosgarren ondorioa, hedadura nazionaleko komunikabide guztiek dute zailtasuna Bilbo handian sartzeko. Bai ezkerreko abertzalea direnak, bai EAJaren orbitan daudenak ere. Hemen bitxia da, EAJ bera zuzenean kontrolatzen ez duen komunikabide sistema baten menpe dagoela Bilbo handiari dagokionez. Seigarrena, Bilbo handiaren arazoa, alegia herrialdearekiko alde handia eta komunikazio espazio estatalaren mesedetan egotea, Bilbo handiaren arazoa beraz, ez da Bilbo handiarena soilik. Donostian ere gertatzen da eta Gasteizen ere gertatzen da. Neurri txikiagoan gertatu hala ere. Iruñan ez da inbeste gertatzen ordea. Oro har,
joera da, hirigunetan espazio nazionaleko komunikabideek askoz presentzia handiagoa izatea. Eta azkenik, eta aurrekoari lotuta, gogoratu behar dugu Gipuzkoan Donostiak populazioaren, herrialdeko populazioaren erdia baino gutxiago biltzen duen bitartean, 46, eta Nafarroan 54 biltzen duen bitartean, Bilbo handiak baduela askoz pisu espezifikoa handiagoa Bizkaiaren barruan. Populazioaren 75%, Bizkaiko populazioaren 75% bizi da Bilbo handian. Eta Araban ere, esan dezagun, Lautadan, bereziki Gasteizen bizi dela herrialdeko populazioaren 81%. Honaino gure analizia orain zuek zeuen ondorioak atera. Ondo izan, eta eskerrik asko.